Lehen aipatu zu, ez, euskaraz biztea erraza den edo, eta nire lehenengo simulakroak edo hori posible zela bermatzen zuten egoerak bertsudalekoak ziren, zeren eta organikoak ziren, horrela ziren, nire adineko jendearekin nire gustatzen zaizkidan gauzetan ibiltzen nintzen, eta hor erabilpen bat ematen nion euskarari erreala eta interes genuino batetik ateratzen zena, ez? Ezena akademikoa edo inposatua edo gurasoek edo txertatzen diguten euskararekiko ardura honetatik abiatu beharrean, ba zen askoz ere kotidianoagoa, ludikoagoa, eta hor bai nik uste dut konektatu nuela ideia horrekin, ez? Euskarak balio zuela edo zertarako, zeren adibidez, oionen nitxikian nintzenean behintzat, ez nuen horrela bizi. Ze garrantzitsua den euskara ludikotasunarekin lotzea, ezta? Hori da, eta kulturarekin, eta pues, ez dakit kotilleoekin, eta lagunarremanekin, eta eguneroko bizitzarekin, ez bakarrik kontu akademikoekin.